Kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaurkoan arituko gea, zer dan emozioak ez baliotzea. Atzoitu ginean zer dan, eta gaur zer ez dan. Beraz, zer ez dan, askotan esaten dugunean nahi gabez, ez negarrek egin ez dain besterako hori ez da baliotzea. Edo esageratzen aizea ez da ezer gertatu, hori ez da ere. Edo indartxo izan behartzea, ez izan hain sentibera. Bale? Orduan, kontuz gauza hoiekin. Gero, ez aintzat hartzea edo erredikuloan jartzea aurra, ezta? Sentimendutik kentzea arreta. Adibidez, 5 urteko ume bati, dorrea eraikitzen nahi da, puskatuten zaio, negarrez azten da esan beharrean. Ez negarrek egin tontakeringatik esan dezakegu, zego gaigarria denez, zerbait eraikitzen naizeanean, puskatzea, bale? Bueno, egun ederra izan, eta ezaztu gure tailerra ditugula, presentzialki 22an Donostin, nahi duenak, eta 15an Eguardian. Venga, zaindu!